Ongi etorria, Arantxa. Eskerrik asko. Zer den ondotxo dakizu, Davide aurkeztu genuenean Donostian, hemen bertan kelergunean egin zalako Donostian, eta zu bertan zinan, eta Japeko kide zara zu ere. Bai, nola ala bai. Tarteka kolaboratzen dezulako. Prentsa idatzien eta irratian urte luzez lanean zabiltza. Zer nolako harremana duzu kazetaritzari lotutako Davide eta sare digital berriekin? Sare digital berriekin zer gutxi, egitea esan. Bai, gero eta gehiago egunkariak bertan begiratzen ditut erosi beharrean, ez ditut egunero erosten, baina sareak baldin bada beste zera hori, batzutan ezinbestekoa dira lanerako, zer daturen bat edo behar badezu horrea jotzen duzu, baina gero Facebook eta horrelakoetan ez diot harrapatzen. Ez dakit zergatik nik egun batian egiten dudanak izen behar duen interesa inorentzat, ez ditu. Eskapatu dite zaizu hori. Bazkaltzea jun eta abixatu, ez. Facebook eta horlakoerik ere ez dezu, edo bai, baino ia ez dezu erabiltzen. Daukat, ezin dezulako bestela besteen Facebookean sartu. Bai, ala beharrez, ez? Ala beharrez. Ondo, bueno, zu sari ezberdinak jaso izan dituzu zure ibilbidean zehar. Bueno, batzuk. Ricardo Arregi kazetaritza saria, kritika saria, Espainiako kritika saria bere garaian, Euskadi saria ere, eta orain Abadia saria. Zer da burutik pasa zitzaizuna ditu zizutenean sariduna izango zinela? Lehenengo eskerrak eman, harritu nintzen, ze ni egona naiz aurreko urte batzutan epaimaian, da ez nuen sekula pentsatu tokatuko zitzaidanik, baina lehenengo eskerrak eman. Eta bigarren pentsatzen duzu banekin, ez dut sari behar jakiteko sartu naizela, baina sartzaroan seinalea izaten dira era hortako sariak. Ja, ibilbide bat saritzen dalako, ez? Hori nabarmentzen dute, ez? Bai, bai. Karo, kuriosoa da, baina niri horrek ere halako egoera zel batean jartzen hau. Ze kazetariaren tokien jarrita, nahi gabe ere, etengabe iraganera jotzeko joera sortzen zaio kazetariari, ez? Tentazioa hortxe dago, ez? Abadia saria jasoko duen Arantxa Urreta Bizkaiaren baitan, zenbat Arantxa Urreta Bizkaia daude? Ui, asko espero dut. Inoiz esaten didate bi, eta beti esaten dut, bi bakarrik, ez, asko. Ez du, gutako edo nork ditu persona asko, eta desberdinak gera, segunda zeinekin hitz egiten dugun, ez gera persona bera semearekin hitz egiten dugunean adiskide min batekin edo ez ezagun batekin asko, segurasko, baina zionik asko erreparatzen horri. Esan izan didate oso hurbilekoak, ez dudala nik nire burua ondo ezagutzen, eta segurasko egia da, baina ez dut ere interesa hondirik. Inbeste jende interesgarri dago munduan ezagutzeko nire burua. Norberean arakatzeko baina. Ez diot interesik argitzen. Lotura bat badago agerikoa, baina 1972an poesiak idazte zituen Arantxa Urreta Bizkaia hori eta gaur egungo Arantxa Urreta Bizkaia bat dia, baina bi dia, era berean. Bai, argazkitan gertatzen da. Inoiz esaten dizute, hau zea, eta esaten dut, hau nintzan. Baina beste bat naiz, idazkerari buruz ofizio gehiago daukat, dudarik gabe. Azken batean idaztea ofizio bat da, ez da beste zer. Jardunean ikasten den zerbait. Nik txikitan uste nuen idazteko, eta nik idazlea izan nahi nuen nahiko txikitatik. Grazi bat behartzala, zerutik edo auskalo nundik etorritako zeo zer, baina gero ikasi nuen ez, ofizio bat dela. Eta besterik ez, gero ofizio hortan aparta zeran edo arrunta edo txarra, beste kontu bat da, baina. Abenduaren 14 arte zabalik dagoen eta Estadioko Ernest Lluch kulturetxean Lur argitaletxearen atzera begirako erakusketa. Lerroburuetako bat, nik pasatzen denarentzat, honako esaldia da. Kultura apaizen esku soilik ez uzteko. Hori horrela izan zen. Apaizen eskuetatik... Guk esaten genuen, gu ginala lehenengo argitaletxe laikoa. Apaizekin zer ikusia etzeukana, eta gutxi gora bera
alazan, bai, guk hori Kontzienteki. azpimarratzen genuen. Ez esaldi horrekin, kultura paisen eskutan ez usteko, ez horrekin. Ez zan hain bestearen ukazioa, baizik eta guk ere egin dezakegu. Eskuak libre edukitzea bezala, edo? Bai. Bai, ze behar bada, demagun Batxapeko elkarrizketa hau irakurri, entzun edo ikusiko duen irakurle baten azalean jarrita demagun 23 urteko persona bat. Persona hori, esaldi hori, epatu izan hori, bere dimensio osoan ulertzea igual kosta egiten zaio, baina gainera oso gutxi arte, apaizen, ezakin nola esan, kontrola ez, baina apaizak indarra handia zuten. Nik goatzen ez txikitan nola auzoetan, Elizadon auzoetan, etxez etxe nola pasatzen zian, eta benetako behar bada bereik esan guztuen komunitatei nahi zutela, baina hori bazan ere kontrol bat ezartzeko. Gainera gure etxean oso elizkoiak ziren, batzuk bestea baino gehiago, helduek esan nahi dut. Baina bai gure etxean Elizak esaten zuena etzan eztabaidatzen. Hor gainea, mundu politikoa, agintean zegoen mundu politikoa, bukatzen zen etxeko atia ixten zanean. Frankok ez zuen eraginek etxe barruan. Baina Elizak bai, Elizari ez zitzaion aterik ixten, ez, keba. Elizak ametzetaraino luzatzen zuen bere eragina. Etzeon aterik Elizaren gandik defenditzeko. Euskal kulturgintzan ere oso sartu. Euskal kulturgintzan ere bai. Ni hasi nitzanean, nire belaunaldekoak hasi ginean, agian gehiengoa, noski gizonak ziren, eta gehiengo zabala apaizak edo apaizak izandakoak edo oain irakasleak. Oain idazle gehienak irakasleak dira, maila batekoak edo bestekoak, orduan apaizak. Zuk nolabait iraganean zuen balioa nabarmentzen danean, behin baino gehiagotan irakurri dizut eta entzun dizut, nolabait garrantziak kendu nahi diozu zure buruari? Ez diot jarri nahi gezurrezko garrantzirik. Ni idazten hasi nintzanean, ni beti izan naiz oso irakurlea. Barkatu. Gure amaren esanetan gehiegi. Eta nik beti irakurri izan ditut emakumeak idatzitako liburuak. Etzan gauza raro bat, emakume batek liburu bat idaztea. Zitzaidan iruditu beste munduko ezer egiten ari nintzenik. Euskaraz bai, ez? Ez nekin, euskaraz ze gutxi ginen, eta ez nekin, zergatik panposi idazterakoan, ez nekin ura izango zala emakume batek idatzitako lehen eleberria euskaraz, ez jakintasunak salbatu nindun. Norbaitek esan izan baldit zertanaren itzan sartzen agilanen itzake hausartuko. Baina ez da nire buruari garrantzia kentzea. Azkenean, nik liburu bat kaleratzen dudanean eta pentsatzen badut ze arrisku edo beti izaten dut. Hau da, liburu apal bat, hizkuntza apal batean idatzia, kitxo, ez da garrantzi gehiago. Gutxi zinetela, aipatu izan duzu, eta gutxi hori izan duzunen ikusten dugu nahiz ahotsak webgunean bideo marabilloso bat zinen batuaz eta atxeaz oso adierazpen deigarriak egiten dituzut. Orduan ere, zeon eskuina eta ezkerraren artean halako borrokaldia atxeren inguruan. Ez dakit nahi ez duen horren inguruan sakondu, baina bestela irakurrela entzak uste oso interesgarria dela hor kontatzen dezuna. Oin dela, ez dakit, 4-5 urte. Lan bat egin nuen Passion for Knowledge antolatzen den zera horretan emateko hitzaldi bat. Eta hitzaldi horretan kontatu nahi izan nuen hain zuzen batasunaren kontua eta euskal kulturaren suspertzea gerra bukatu eta gero. Eta egin nituen 2 elkarrizketa nagusi, gero eman nuen irudiak eman nituen, eta bat Garaikotxeari egina. Garaikotxea lehendakari zala
Jaurlaritzak egintzun Batuaren aldeko Apustua. apustua, eta hor nola hala bukatu zen. Garaikotxeak esan zidan, eztabaida batez ere beretzat politikoa zala eskerra eta eskuina. Eskerra batasunaren alde, eskuina batasunaren kontra. Eta egin nion elkarrizketa bat Ibon Sarasolari, horren inguruan ere bai. Eta Ibon Sarasolarentzat politikak ez zuen hainbeste pixu izan. Zan, zaharrak eta gazteak. Eta zitun datuak, nik orain buruz ez dakizkidanak. 40 urtetik berakoak, zeintzuk Batuaren alde, eta zenbat eta zaharrago orduan eta kontrago. Nere iritzia momentu honetan da bietatik egongo zala zeozer. Bai, zer gazteagoak izaten di ezkertiarragoak eta adinengorakoak ere izatea konservadoreagoak ez. Bilak politikak zuen eragina dudarik gabe, Garaikotxeak esan zidan, berari esaten ziotela oso serio, berak errespetatzen zituen personak, esaten zioten atxea komunista zala. Parregure ematen du nola letra bat izan ditzeken. Bai. Bat zegoen politikatik eta bat zegoen belaunaldien arteko Talka batean. Talka batean, bai. Bai, eta gero, claro, behar bada, denbora asko pasada, baino Nei burura etortzen 1979ko udako irudi bat, ez? Bueno, nik Andoainen lan egiten dut, eta Rikardo Arregiren eragina oso handia da. Udako atxalde batean, azken agurra eman zitzaion Rikardo Arregiri, ez? Eta bertan ziren Gabriela Arestik, parte hartu zuen, hartzean nahiak txalaparta jo zuten, hori dena oso ondo bildu zuen, Atxagak argian idatzi zuen kontakizun batean. Claro, pentsa, 50 urtetik gora pasadia, eta garai hartan literatura, musika, euskararen batasuna, loraldi urte hauetako ibilbide hau ezin da ulertu, urte horiek gabe eta persona horiek gabe. Garrantzia ezinbestekoa da. Hor sortu zen, nola ala gerra galdu zutenen seme-alabok lanian hasi ginean, hor eintzan, ez dakit, hor atera zen nola ala euskarazko kulturako bazulotik. Baina esan beharra dago, ni familia bertzale batean sortua naiz, baina momentu hartan, ez zegoen ondo ikusi ja, gauza horietan jardutea, ze Franko bizirik zegoen oraindikan, eta zan saltxatan sartzea. Zan nola ala, kontuz. Bai, esaten zen duen hasi naiz idazten euskaraz, eta etzan erresa argitzea animo esango zizun norbait. Kontuz da esaten zizuten lehenengo gauza. Frankori oraindikan, Franko bazirudin betiko izango zala, hori beste kontu bada. Jakin da etzala betiko izango, baina oraindikan 6 urte edo gelditzen zitzaizkion. Bai. Irakurriko dut pasarte bat, eta zera dio, maiz gure artean entzuten dugu gurasoak euskaraz egiten baldin badute, euskaraz biziko dela. Baina ez gaitezen engainatu, hori ez da egia. Egunero gure zinea, gure periodikoak, hitz batean esateko gure gizartea euskaldun izatera iristen ez den bitartean, alferrikakoa da pentsatzea, gure hizkuntza zaharra eta gauza guzti horiek borondate huts batez biziko direla. Ez, gure problemak behar bezala sendatu nahi baldin baditugu, argi eta garbi eman diezaiegun aurpegia gure problemari eta gure errealitateari. Hau da, halako euskaltzalea alduntzeko dei bat, eta 1976koa da, Rikardo Arregirena. Bai, galdetu nizun norena zan, Rikardo Arregik alfabetatze kontu horretan garrantzia handia izan zuen. Niretzat eta nire belaunaldiko gehienentzat, ez bada guztientzat, euskara etxeko zerbait izan eta ahozko zerbait izan. Ahozkoa bakarrik. Ni nire haurtzaro osoan liburu bakar bat izan nuen. Hor, euskara kontutan, eta baita emakume eta gizon arteko eskubide berdintasun kontutan, urte hauetan eman diran pausoak da katakun batik argi betera ateratzea bezala. Itxutuko ginateke baldin eta hori kolpetik izan balitz, ez da kolpetik egin, baina aldaketa izugarria da. Horrek ez du esan nahi, oraindikan hutsuneak eta ahuleziak ez daudenik, noski badaudela, baina nik begiratzen dion ere haurtzaroari,
eta zertzan ura Donosti batean, ez naiz esaten ari Barakaldon. Aldaketa izugarria da. Beste alduntze batzu ez hitz egin nahi dut ere. 20. mendeko poesia kaileretan, zure poesia liburu bat aurki daiteke, eta bertan, Koldo Izagirrek nolabait reskatatzen du euskal literatura 72 liburu kolektiboaren barruan zeuden poesia batzuk, zureak. Eta bertan aipatzen du editoreak, liburu garrantzitsu bat beste liburu batetan itota galtzea gurean bakarrik gertatu da. Adierazi zuen liburuaren sarreran. Etzan momentu aurkitu lehenago liburu modura hori aurkezteko? Nik ez nuen argitaratu nahi. Nik klandestinidade osoan idatzi nuen hori. Eta aurkeztu nuen inori ezer esan gabe, eta inori da inori. Aurkeztu nuen sari batera, Gipuzkoa saria uste deitzen zela. Eta irabazizun, baina nik ez nuen argitaratu nahi. Eta taldeak behartu nindun argitaratzea, baina nik... Etxean ere zen duen esan, no? Ez, badago gauza bat oso momentu hartan nire mutil lagunari deitu nion biharamunean, eta esan nion hartu periodikoa eta begiratu halako horria. Eta begiratu zuen eta esan zuen, hala, zure izen da abizen bera. Eta esan nion, zekin inork. Ez dakit nola esan, nik ez nuen hori. Hori atera zitzaidan, baina nik arestik egiten zuen egin nahi nuen. Beste gauza bat atera zitzaidan. Baina liburu bezala argitaratzeko moduko poesiak dira. Bueno, izango dira... Orain instantziarekin, orain beste Arantxa Urreta Bizkaia bazarela... Izango dira... Oso da lehenengo lana, nire lehenengo lana. Eta, jolin, nik ez dut atzera begiratzen, ez ditut berri irakurtzen. Dena den editoreak, sarrean bertan esaten du, denboraren joanak higatu gabe iraunduen obra bakarrenetako bat dela. Bueno, bat eskerrik asko Koldo Izagirre. Baina, bueno, nik ez nuen argitaratu nahi, taldea behartu nindun. Elkarrizketa prestatzeko irakurri ditut poesia batzuk, eta San Pedro Bezperaren ondokoak lehenengoa dana, eta gero bestea niretakoak dira, horrik ikusten eta gaur egun euskara eta feminismoa aldarrikatzeko garai hauetan ikusten eta olako ukitu batzuk, bai. 1972an idatzitakoak badira, ere? Bai, nik ordurako ezagutzen nuen Simone de Beauvoir, guk ez genion literaturan Madrila, ez genuen Madrila begiratzen, guk Parisa begiratzen genuen. Gure zerumuga Paris zan. Orduan, Frantziako literatura garaikidea eta nabarmenki Simone de Beauvoir edo Sartre edo guzti horiek ezagutzen genitun. Nik momentu hortan ez nuen nire burua feministatzat hartzen, hartu nuen feministatzat arkitu nitunean lehenengo emakumeak nik bezala pentsatzen zutela, eta esan nuen, aiba, feminista naiz. Eta hori gutxi gora bera Franco hil aurretik oso denbora gutxira gertatu zen. Baina segurasko hori barruan dago. Badago poeta katalan bat, Maria Mercè Marçal hiltzan. Eta errek du poema bat Itxaro Bordak itzulia, eta esaten du gutxi gora bera. 3 doai sor dizkiot bizitzari. Emakume jaio izana, klase sozial apal batean jaio izana, eta kultura zapaldu batean jaio izana. 3 arrazoi errebelde izateko. Lorea Agirre eta Idor Eskizabelen Dizipe liburuaren abia puntua. Maria Mercè Marçal hiltzan 50 zerbait urte zitula. Hil izan ez balitz, jakingo luke badagola beste laugarren arrazoi bat rebelde izateko, eta hori sartzaroa da. Berak 3 ditu, eta nik 3 horiek nitun. Salda badago jardunaldietan irratian aipatu zen duen nola garai haietan laukatu zinetela.
Eta gaur egun feminismoan egin behar bada pluralean hitzen guruka, ez? Feminismoak, ez? Bat baino gehiago daola iritzeit, korronte ezberdinak. Sekulako aldaketa, ez? Gorain askotarikoa, indartsua da. Bai, ni honitzen lehenengo jardunalditan, 1967an, Leioan egin ziren jardunaldi haietan, eta alegindu naiz datuak bilatzen zenbat jende parte hartu zuen, ez dut arkitu. Eta memoriak esaten dit ez ginela 100 izango. Eta guain Durangoko jardunalditan 3.000 ginen. Horrek zerbait esan nahi du. Baina nik badakit nola hala, azken urte hauetan, marea gora bat datorrela. Seguru nago halako batean mareak bera egingo dula ere bai. Baina mareak bera eginda ere itsasoa hor egongo da. Hor nahi eta nahi ez. Baina bai, sekulako aldea dago, gauza askotan, baina ez dago sakonduko, baina bai. Bidean ikasia saiakera, Hondarribiko alardeaz, izpide liburua idatzi zenuen, eta lehen esan duzu katakunbetatik argitara ere, eta hor beti ere, ez dakit, hemen ere liburu honetan aipatu izan duzu maiz denboraren elementua, ez? Zuk zeuk behar izan zenula denbora bat, nolabait bizitzen ari zena, zure azalean bizitzen ari zineten hori kanporatzeko, ez? Bai, eta argitaratzeko, ausardia biltzeko ere, bai, denbora behar izan nuen, bai. Iritsi izan momentu bat, nik bete behar nituen 70 urte. Hondarribiko berdintasunaren aldeko borroka horrek 25, uste dut, eta pentsatu nuen, nik ez nuen alde egin nahi liburu hori idatzi gabe. Liburu hori nire buruari zor nion. Eta urte hauetan guztitan, oain gauza baretu da, baina lehenengo urte haietan kalean nik istripu deitzen nion. Istripu bat nuen bakoitzean norbait oldartzen zitzaidanean edo hasten zanean, nik mantra bat bezala esaten nion nire buruari, isilean noski, esaten nion nire buruari. Nik zuk ez daukazun tresna bat daukat. Eta nik hau kontatuko dut. Eta zuk ezingo duzu kontatu. Nere buruari zor nion, eta pentsatu nuen, ezin nuela utzi beste 20 urtez, agian enitzan idazteko gauza izango, baina bai. Beste inori ez, nere buruari zor nion. Eta denboraren aurrera eginez ere, Lerroburuetakoa da, asteotakoa, alarde tradizionaleko gazte talde batek adierazi du, emakumeek, Hondarribiko desfilean parte hartzeko eskubidea dutela, argian irakurritako Lerroburuetakoa. Hor ere, denbora bere bidea egiten ari da. Aurten, gazteak dira gainera gehienak, eta dira guk esaten dudanean Jaizkibel konpainia esan nahi dut. Guk bagenekin bazegola jendea beste konpainietan, Jaizkibel onartuko lukeela. Baina horiek ere denbora behar izan dute azaleratzeko, eta aurtengo udazkenean azaldu dira. Eta horrekin frogatu dute, ez dela egia orain arte alarde tradizionala defenditzen dutenak, eta haien alde egiten duten agintariek esaten dutena. Dala, herriaren gehiengo osoa alarde tradizionalaren alde, eta kontra Lautxoro, Gaizto, feminista, bazterreko, ospindu. Ez da legila. Guk bagenekin ez da legila, baina hauek frogatu dute. Badaola beste jendea, Jaizkibelen alde egin gabe, badaola beste jendea. Ea bide bat hortik ez, zalandu daiteke. Garantzitsua da, ez, horrelako keinua. Ez dakigu noraraino itxi gaitezken. Ikusiko dugu ze eragin daukan kontu honek, baina bai, garrantzitsua da batez ere, tesi ofiziala baztertzen duelako. Eta gainera beraiek esaten dute, lehenengo agirian, esaten dute, bazegola jende gehiago sinatuko lukeena azalpen hori, baina oraindik ere jendeak bildurra duela. Eta hori onartzea ere ez da gutxi. Jakitea oraindik ze arrisku dagon
Jarrera hori hartzen badezu jendaurrean. Kontrol sozial handia, ez? Beraz, zuk zeuk ere pairatu dezuna, noski. Bueno, Arantxa, amaitzear gaude. Sariak nolaiteko aztoramendu bat ekartzen dizu, ez? Normalen sarituari, ez? Edabideetako deiak, komentarioak bat eta beste, zuk nahiago duzu zure egunerokoan, zure lantxoetan, zure denboran, bizi? Ez, nik aldan sari guztiak jaso nahi ditut. Eta sari horiek, berarekin sariak dirua baldin badakar, oraindik hobeto. Bai, nik sari gehiago nahi ditut. Sarien alde? Bai. Komplexurik gabe eta argi Bat ere. Ados, jarrai ezazula lanean, sari gehiago lortzen, plazer bat izan da. Eskerrik asko. Zuei. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.